Eta ere baite autamets! Enazak ekitu jode! Entzun Jon, ze hostiatan sartu zarete oraingoan! Zinatu lertzen! Diskoteka, aingeru trapitxeoan, gazte bat koman, aingeru kies, polizia aingeruren atzetik, guk aingeru aurkitu poliziak, baino lehen, bulerten bestela movida! Kriston movida! Noiz ikusi uben azkeneko! Aingeru atzogo gara! Txeko bombo! Gero kriston movida! Tipo bat urean! Txeko bat! Hori bazakia gu, baina nora joan ahal izan zuen gero! Badakit! Nora joan! Irati den etxera! Norduk irati! Tieten geru dira tipo! Guazen irati den etxera! Ei, Jon! Iratik ni! Tira! Tira bai, tira zuk, tira ni, tira enak, tira misu, tira pitxon, tira lineaz, tira fototik! Tira be! Guazen! Guazen, kaleko garrazia! Zer da demokrazia! Guk hemen nahi